Arratsaldeon, saioa. Arratsaldeon saioa zer moduz? Oso ondo. Tia, hartzerako iragantzaigu 15 saioa, gogoz hartuko dugu, Bai. sosegu zurekin aritzeko tarte hau. Gaurkoan emozioen inguruan solas egin nahi diguzu, ezta? Ezakit nola definituko zenituzken, zer diren emozioak, beti hasten gara galdera potoloetatik. Bai, a ber, emozioak entzuten dugu, baina ez da bat ere erresa, jakitea zer dian zehatz, ez? Orduan, emozio bat, zer da? Da, azkenean, erreakzio biologiko bat, bai? Gure gorputzak daukan, gure garunak, hobeto esan da, kanpoko edo barruko estimulu jakin baten aurrian dakan erreakzio biologikoa, ez da? Zer automatikoa, bai? Azkarra. Eta ze zatia da gau gehiago, badiala guztiok sentitzen den erreakzio bat, ez? Gure kontroletik ies egiten duten erreakzioak dira? Bai, osea, hori da erreakzio bat, gure garunak dakana estimulu baten ondorioz, eta gero hor askotan, oiana esateiate, emozioa eta sentimentua, ez? Zein da aldea? Ez? Balakigu erantzun ematen horrei, ez da erresa. Nik esango nuke egokiena dela esatea emozioa dela reakzio bat, bai? Esanetena gure garuna daukana, eta sentimentua da geure buruak emozio horiek interpretatzeko eta zentzu emateko modua bezala, bai? Azkenean da interpretazio kontziente bat, edo subjektibo baten emaitza. Bai, pixkat, aldia ikustezu ez da erresa, baino hori da, pixkat, bere, esan daia, edo, diferentzia hortxe da, ez? Gero, emozio guztiak, sentimentuak sortu ditzazke, bai, baina sentimentu guztiak ez etortzen zuzenian emozio batetik, ez? Imaginatu, adibidea jarriko dizu, doian ikusteko pixka bat aldea. Bai. Beira, imaginatu, porque askotan itzen jite deutaztea, eta gozate, ostra, bai, baina neon. A ber, adibidez, imaginatu, bazuan guazela, bai, eta bapatien topatzen gala hartz batekin. Bai, lehenengo erreakzioa zein da? Beldurra, Begira, gaur aritu gara. Justu aritu gara. Ez da, ekin eta hori aipatu dugu. Ea zer egin genuke. Nik aipatut, beldurra hain zuzen ere, begira. Bida, beldurra da, oinarrizko emozio bat, bai? Gu, pasuan guaz, hartz bat topatze deu, lehenengo erreakzioa dakaruna, da, beldurra, bai? Jartze zaigu bihotza azkartu ite zaigu, tentsilu jartze gea, ez? Hoi da, lehenengo erreakzioa dakaruna dala automatikoa, bai? Guk ez kontrolatzen, trak ateatzea, bai? Eta ke hortik etortzeana da, sentimentua, kezkatuta egotea, bai? Ja, arriskua pasadanean, bai? Aztegea sentitzen kezka bat, bai? Gertaera hori guatzen gehalako zer gertatuan, eta hasieran belduran emozioi sentitu den, eta ondoren etortze zaiguna da sentimentua, kezkana, bai? Eta hemen jazartzeia, ze gertatuan, ze pentsamentu ditugun, eta gero horrekin sortzea sentimentu hori, ez? Kezka sentimentu hori. Hola, hobeto? Oso ondo azaldu duzu. Nik uste dut ez da ekine, ala bai, argi gelditu zaigu, ze. Batzuetan ez dakit joera dugun saioa orokorrean, emozio ez solasean aritzeko, baina emozioetan ere mota desberdinak beretzi ditzakegu, ez da? Bai, emozioak, pila bat emozioa da, segun ze autore jarriko ju, igual 250 emozio eta, ostra, ez hau zalditu goidanak, segurazki ez? Guk garrantzitsua da ezagutzea guk ditugunak, ez? Zergaitika, ez hau baitugu, lanketa titia daukagulako, ez? Baina emozioak, nahi gustatzen dizki zailkatzea hiru ataletan. Lehenik eta hemen jarriko nituzke, oinarrizko emozioak, diala jaiotze geanetik ditugunak, azkenian gure zenai erantzute jotenak, eta horiek dia kultura, gizaki guztiak daukau, eta kultura igual zein dan, denetan berdina dela, horiek izango zian, tristura, poza, beldurra, zerrea,
bai? Horiek dira oinarrizkoak, bai? Hasierako emozioak. Gero dautez, bigarrengo mailako emozioak edo sozialak ere ditzen zaia. Hau ez dira, hau dira bizitzaren bidez ikaste ditugunak, bai? Ba, segun ze esperientzia eduki deun, obestiekin ditugun harremanetatik jaso deguna, ikasitakoa dira, bai? Hauek etortzeia, ja, pixka da 3 urte ditugunean, pixka da aurreago. Eta hauek ez dira kultura guztitan berdina. Hemen sartzea, nik emozioa errua. Bai? Errua sentitu dezuela zuek ere. No, makina bat aldiz. Asko, pila bat errua oso sartuta daukagu, ez? Baina errua, bai da emozioa, bigarren mailakoa eta bai da kulturalki ez da berdina. Esan nahi, hemen ere beste adibidea jarriko itzuet, hobete ikusteko. Imaginatu, Asian, gure atxonagunak zagola ondo ikusita zarretxe bat inzartzea. Bai? Han, beraio daiten adunak, zarretxe batian sartuko bazituzten, nola sentituko zian. Errudun, Pentsatuko zuten, zeo zer, gaizkia ideala iten, ze kulturalki ez dago hori da. Baina imaginatu, hemen, gure kasuan, ondo ikusita dagola, bai? Kulturalki onartuta dago, beraz, gure aitonadunak errezientzia batian sartze baitugu, gu errudun sentituko gineake? Ez genuen sentituko, ez? Kulturalki ondo ikusita dolako. Bueno, batzuk bai sentitzeia, Bai, hori zaten arinduan, ez dakit banik, hain zuzen ere... Baina hori ja beste kontua, baina errua bai da, biharreko mailakoa eta bai da kultura, segun zein da gure kultura, sentituko deu, o ez dugu sentituko, ez? Eta gero, azkenekoz, porque zuek galdetze bai zuet emozio bat, ona edo txarra, baude emozio onak eta txarrak? Zertan zendueke? Ez dut uste on eta txarrelanik sailkatuko nituzkenik, ez dakit... Emozio bat, hori da, baina emozioa jatiar esatea, bai, baina onak eta txarra daude, ez, emozio bat da emozio bat, da, reakzio bat, bai, baina bai, batzuk ondo sentiarazti gute, eta beste batzuk ez hain ondo. Orduan nik sailkapena, 3. nahi nuke emozio positiboak eta emozio negatiboak, bai? Negatiboak dira, ez digutenak ondo sentiarazten, bai? Desoroso dianak gutzako, tristura, beldurra, ez? Oiekin ez gaude oso eroso, ez? Eta positiboak dira ondo sentiarazte digutenak, diala, bueno, poza, bai? Oiek izango zen emozio positibo bat, ez? Hiru atal horietan sartuko nituzke emozio bat, ez? Eta emozio bat izan daiteke oinarrizkoa eta izan daiteke adibidez positiboa, ez imaginatu poza. Aldi berean. Hori da, poza da oinarrizko emozio bat, baina baita da emozio positibo bat, ez? Orduan, aldi berean, da oinarrizkoa eta positiboa, edo tristura, ez? Da oinarrizko emozio bat, eta baita ere negatibo emozio bat, ez? Baita ere aldi berean, ez? Saio, lehen aipatu duzu, ez? Emozioak badutela biologiatik asko, ez? Erreakzio fisiko bat direlako, kasik, ez? Eta badakigu alakoetan ohikoan izaten dela kausa bat, ere beraz pentsatzen dut emozioek ere bere baitan funtzio bat beteko dutela, ez? Bai, bat baino gehiago, bai. Hemen ere, batzu dira, emozioak azkenean ite dute, bizi ditugun egoeretara egokitu ite dute, bai? Gure emozioa dator emovere latinetikan, da movimiento, bai? Orduan, emozio bat daka funtzio egokitzaile bat, gure gorputza ekintzako prestatu ite. Imaginatu, beste adibidea, gaur dana adibidekin jarriko dugu, minutua zeitze, bai? Arta errexago ulertzeko. Imaginatu etxian gaudela, ez? Eta guk usaitze deu ke usaia, bai? Guk momentu zer reakzio, zer emozio? Segurazki beldurra, kezka, beldurra. Sentituko deu. Eta emozioi daukagunean, azkenean gure gorputza zeitea. Astea moitzen, bai? Martxan jarrikoa, usai horren jatorria bilatzeko, ez? Ez? Bai? Orduan, beldurra adibidez da emozio bat, dala, guri babestu iteiguna, zatik handi, pentsatu, amildegi batea juten naizela, eta beldurrik ez panuke eukiko, akatu dugu nintzen, bai? Baina, baita ere da, emozio bat,
guk beldurra asko baditugu gure bizitzaz, gelditu iteigu, blokeatu iteigu. Hori da, bai? Orduan, beldurra da emozio bat beharrezkoa dana gutzako, bai? Gure bizi iraupeneako, esango nuke, eta baita ere da emozio bat, ez baldin badeu, beldur asko baldin baitugu, blokeatu iteiguna, ez? Orduan, alde batetik funtzioa da, bat egokitzailea, bestiare soziala, adibidez, guk emozioa, pertsona, bai? Azkenian da, gu nola gauden, adierazitea. Adibidez, pertsona triste dondia, nola jutea. Antzeman itezako, ez? Bai, gorpuzkeran ere, bai. Hori da, ez? Ibiltzeko era, hitz egiteko era, triste dondian, antzeman itezaio, ez? Orduan, emozioak bai dakate, funtzio sozial bat, esanet, informazioa emati dute, ez? Nola dago beste pertsona hoi, ez? Hitzei gabe ikustea, edo pozik gaudelian, antzematea, ez? Nola ibiltzea, ba. Beste erabatea ibiltzea, ez? Beste movimentu batzuk ibiltzeitugu, ez? Eta gehore bai motivazio funtzioa. Esan nahi, guk emozioa, azkenean ite egutena da, guri atxeginak, o desatxeginak dian, norabide jakimatian bultzatzeko. Esan nahi, adibidez, zinema batea jutegea, launekin, ez? Eta ondo pasadeu, ez? Atxaldian pelikula bat ikusi deu, guztean goea. Guztean baldin badea, eta emozio positibo euki baldin baditugu, horrek iteigu, berriro nahi izatea hori egitea. Bai? Adibidez, gu ez baldin badea guztean, imaginatu, ez dakit noa jukean, eta ez gea guztua sentitu, eta ez dugu ondo pasa, segurazki, berriro ez dugu errepikatuko, esperientzioi. Bai? Orduan, esango nuke, hiru funtzio horiek dituela, Eske, emozioak oso garrantzitsua dira, Eta baita ere, lehen esan dugu bezala, emozioak eta sentimentuak, emozioak ez dakate iraupen asko, bai, dira, reakzioa. Bapatekoak. Zenbat irauden, ez dakit, neurtu daiteken? Batzuk esate dute, 80 segundu edo, izateala emozio bat, bai? Dakan iraupena. Eta gero, hori da, bai, ja hori baino luzio daldian, sartzea sentimentu batian, bai? Orduan, hori da pixka bat kontuatzeko, emozioa eta reakzioa, eta gero datorrena da sentimentu bat, ez? Morkoska, bai, esatera nintzen orkoska beste gauza askotan bezala baita ere, behar bada dagoela kudeaketan, ez da? Nola kudeatu reakzio horiek, emozio horiek, ez dakit posible ere baden, ez dakit modu... Bai, bera, esaten diet, tailerretan esaten diet, baina, karo, nola kontrola, erreakzioa, imaginatu, zurekin oian azarretzen izela, tali, azerre hoi ateik ez dait, bai, ateik ez dait, hoi, reakzioi ezin dut ni kontrolatu, baina gero, azerre horrekin zeiteten, bai. Bai? Orduan, zei behar deu. Beti esaten, azken behar deuna lehenik eta bin, jarri behar deu, eta pentsatu, nola sentitzen nahiz? Ze sentitzeten? Baina hortako gehatu diet. Beti esaten, korrika eta presaka bizigiala, ritmo azkar batian, automatikoki, bai, pixkat, kontziente jarri behar nahiz. Pixkat gehatu diet, bai? Eta ikusi, nola sentitzen nahiz? Bai? Eta gero, emozioiek, abidezu, segurazki triste zaudenian, ez daitzu igual, zakitana desberdina, gea, baina igual koapio bat iten hor tripan, eta, Bai. Bai, orduan, emozioa, oie dia txibatuan, nik esatetzen bezala, baina hortako geldik jarri behar dugu, bai? Eta emozioa fizikoki kokatu behar dugu. Osa, kontuatu nu sentitzeu, dana desberdina, gea, bai? Baina, du batien azaltzea, edo nina oso urduri, lepo alde hau asko kargatzen txilu jartzen zaitez. Orduan, emozioi fizikoki kokatu, ez? Gero, garrantzitsua ere bai, izena eman. Porque guk emozio bat, egora batek emozio bat baino gehiago sortia, eta guk gure egulian peiz zenbat emozio ditugun. Asko. Pentsa, saio honek irauten dituen 2 orduetan bakarrik ere. Hori da. Minutuz minutu. Zenbat emozio. Hori da, ez? Orduan, jarri bertzaio emozio bakoitzai bere izena, ez? Nik askotan ezate, triste baldi mano, nile ez da beste aldea behiratu, tristura hor da, guatzen jartzea, bai, triste nao, bai? Ez da zer gertatzen, behiratu, eta sentitu, ez? Bai? Eta gero, oso garrantzitsua bilatzea, nundi datorren
emozioi, ni tristura baldin bakar, nik gehiatu naiz, ez? Azken batet, koapilo badakatela ni hemen tripa gainean jartzen zait. Eta tristen ala nundi dator, tristura hau. Eta zatira garrantzitsua jatorri jabilatzea. Bueno, jatorri dakiten dian, zeo zerritia dakatelako, eta ulertzetelako nundi datorren emozio hori, ez? Hori oso garrantzitsua ere, bai, eta hortako berriz zei behar dute, piloto automatiko hortatik atera, eta jarri, eta sentitu, ez? Eta gero ez epaitu. Beti esatet, onartu da ona. Lehen esan detena, di tristura baldin bakar, izarte honetan tristura ez da bate ondo ikusita. Mateu beti pozik egon behar deula, ez? Eta alai, eta tristura gure bizitzan sentitzen duen emozio bada, ez? Edo zein ez dago triste, Lucia Mail. Danak, ez? Orduan, bueno, hori baldin bada daukaten emozioa, horixe ikusi, eta onartu, eta batez ere ez epaitu, ez? Ikusten, hori diala egin behar dian, gure emozioak kudeatzeko ibarritugun pausuak, ez? Apuntatuta usten ditugu pausu horiek saioa borobiltzeko edo tarte hau borobiltzeko ariketa bat proposatu nahi diguzu, ezta? Bai, beira, hola pixka bat, ez zuten aizaizkiu pertsonentzako eta lanketa nahi dunatzakoen, nik proposatzen dut jartzea horri batian, bai, oinarrizko emozioak, diala, adibidez, tristura, pixka terrexea, bai, tristura, osa, beldurra, bai, eta zerrea jarriko nituzke, lau hauek, bai, hauek guk eukitze itxugun emozioak dira, ez? Piskat errexago identifikatzeko, bai? Hoi jarriko nituzke horri batian. Eta gero jarriko nuke, azkeneko aldez, noiz sentitu dezu. Imaginatu, tristura hoi, noiz sentitu ez. Bai, azkeneko aldiz. Gero, beste galdera izango zen, nola sentitzen duzun. Gorputzian, triste zaudenia, nola sentitzen duzun emozioi. Bai? Eta beste, hirugarrengo galdera izango zen, nola adierazten duzun zuk tristura hori. Bai? Alde batetik, sentitu zenuen azkeneko aldia, bestetikan nola sentitzen duzu, gorputzia, bai? Eta hirugarrena nola adierazten, badaude pertsonak, adibidez, tristura triste daudenia, isilik gehatzeianak, bestatzuk negarre egiteute, beste batzuk baztertu iten dira, ez duten nahi jendiakin egon, bai? Orduan, da, ariketa bat, dik oigo nuke hiru galdera hauek, lau emozio hauekin, bai? Pozakin, beldurrarekin eta serrearekin. Eta da erabat, kontziente izateko, ez? Nik nire emozio hoietaz, bai? Eta kontuatzeko, ez? Ez da erresa, ariketa hau. Ez da erresa, baina niri behin esan zidaten bizitza honetan merezi duten gauzak nekez izaten dira erresak, beraz? Hori da. Nik animatzei zuet egitea, eta bueno, hasieran ez da erresa, agian ez deulako inoiz, olako ariketa bat egin, baina oitzere alien egiten, poliki-poliki ja erresa goitu zaigu, eta izugarrizko onura da guretzako, hasi que Jesus gomendatzei zuet ariketa hau egitea. Ez kosta zait. Begira, guri ere erraz joan zaizkigu minutuak zurekin saioa, eta honetan utzi beharko dugu aste honetako tartea, baina 15 egun barru berriz ere berrizango gaituzu. Ate joka, 15 aldi, ona izan dezazula saioa. Ongi izan saioa. Berdizlei. Laster arte.